Barbero.
Haupa, arratzaldeon ikusentzuleok, gaur Markina Xemeinen daukau Gran Slameko daukau Markineko Gran Slamera sailkatzeko jokatuko dan finala. Gaur gorriz jokatu dabe Urreisti eta Baskek alde batetik, eta urdinez jokatuko dabe Barandika eta Atain bigarrenak. Esan dugun lez, gaur irazten da denak, Markineko Gran Slama jokatuko dugu, Markina Xemeingo Gran Slama, datorren zinazten dana, eta 6 pareja izango dugu. Ja, dagoeneko daukauz bost pareja ondinoik ez dakion zeintzu din, eraman presie jartzen ditunek, eta 6garrena, atzo jokatu zin final aurrekuek, eta final aurrekutan sailkatu zinek izezin Barandika eta Atain bigarrena, hone Kolaran eta Del Rio eliminau zituen, eta beste aldetik daukauz Urreisti eta Baske, honek partido ona jokatute Zelaia eta Zelaia burua fallatzen dauket. Bueno, gero akortaten esango zuet. Eta, sakie, ikusten dugu lez, Barandikak eta Atainen esku geratu da, eta ja, partido hasiera ematen mototzan.
Hemen, barandik lehenengo sakie, eta Eñaut Urreiztik, tanto barruen itxi, eta tanto edarrein dau. Laban itxi izen dau, zapatilak garbitxutxu, ia hurrengo sakie zelan duean. Oinamen Urreizti eta Baske pelotak aukeratzen ikusten ditugu. Eta ia, ze pelota tipo ataten daren. Bai, parkatu. Lehen nintzen akordetan, Urreizti eta Baskek, Zelaia eta Gorka Sorozabale elimino zituen. Orduan, bueno, gaur atzo partido darrak ikusi gendu zen, gaur partido darrak ikustekoen ga, eta ia holandan. Pasa, lehengo sakiek, Urreiztik, ia bigarren eslan duen. Bigarren saki Urreiztik, barandika sartu, eta atzera. Baske, gaur segur ikusiko dugu uste dut, aspaldixen partido ditzela jokatzen. Urreiztik barrure, barandika atzera. Bipareta barri du Urreiztik beste bat eserantzu dutze. Eta barandikak atzera. Baske barrure. Atzera. Ia errebotien barandika. Eta ezin heldu. Ez da heldu. Bueno, partidue interesanti izango dela emoten dau. Hemen bat besteu parkatzeko. Bi paret bi eskatxuek izendi. Gitxegiaz uste dute guk. Eta ondo heldu di. Bueno, egizan honek fizikoki oso ondo daz. Eta pelotan eta iristen die. Orduan ba... Ez da erretza izeten, ajustute espadoie, tanto itxie. Urreizti sakera. Eta barandikak utzi. Aske. Atainek atzera. Urreizti seguru. Ega gorka markina xeme indarra daukau, eta... Oinguen gora bota den arren, bueno. Ia partidon bat eitzeko kapaz izeten dan, eta herriko Gran Slamien sartzeko kapaz izeten dan. Amen. Bigarren sakera Urreiztik. Sake ona, kendu. Arra gorka. Baske seguru. Xabik eskume indartzuaz, atzo bardin ibili izan, eskumiaz bastartu ezin de, ia gaur gehitxua sartetan, beran buruaz azarrebe ikusi gendun, eta, bueno, seguru gaur hobeto guteko zela gauza. Atzera, bera gorka, xup. Pelotak agarra. Gaur esan bihaunera, bi rebesista oso ona duko izela. Baskek oso potenti dauke, eta gorkak erretz atzeratzen dau, rebesaz batez beha. Eta Baskek, palo, tantue, urdin. Baskek edartu. Ondo bastartuz, gorka barrurea.
Basteke bote lasterrien sartu nahi zen dau, eta ezin sartu. Irutebi gorrisek aurretik, oingoen jauzi da tantu urdin. Barandik azakera barri doa. Urreiztik alegin du sartzeko, baina saki hona izen da, ezin sartu. Ataen, beran, rebez, luzia, satzera, baske giltzu. Eta inguen, suerte zein dago tantu, Lau eta bi gorrisek aurretik. Eta jokalari sekoina ikotza marri ikusten di. Ia apurtxu bat berotzen hasten din. Ia urreiz izakia. Gorka, luze. Baskek azpixen jota, gorka barru. Baske barru. Gaur ikusten da atzelari bixe, oso indartzu dile, hortxe 12 kuadro, 12 txerdi, 13 daz. Eta honek atzetik atzera botatzen da gainera. Ia, honen ezin kendu, urreiztik atzera. Baske. Atzeko zuluen, ia, barandikak. Errebote garra, indartzu Baske. Epa, baske, tipareta. Argi eta garbi kanpun izen da peloti, Tantu, Urdin. Ia, barandik azakera. Ia, urreizti sartzi guztetetako sakera, ia lortzen da den. Barandik azakie, ona, kendu. Baske. Atzeko zulurainoik, Darto Gorkak ormana apoiote. Baskek eskumeka edarra. Ia, erreboti barandikak. Jaso, urreiztik eskure. Bipareta, iritzi. Oso ona. Baske iritsi indaurra. Eta azkenien Gorkak ezin sartu. Politxe junda, baina azkenien, utz batean samaitxu da tanto hau. Hemen, pelota aldaketi, Eta Gorkak atzera. Erreboti goixe jodau. Urreizti barrure. Eta Gorkak ezin sartu. Venga, Gorka, animo. Hemen, neño durriz izake da, motriko barra. Xup, ia zelako sakietaten den. Xabi barrure, atrapo, baina atzera. Baske barrure.
Atzeko zulotik, Gorkak edartu eskumiaz, ondo baztertu. Basket atzera. Ja, Barandika errebote ona, kendu gaina. Eta atzen justo sartu dugu baskek. Edarra. Ia oinea, Barandikak, goixen jo. Einautek, beti gora, tartera bota. Atainak atzera. Atzeko zulotik baske barrure. Edarto. Ia beste rebote bat Barandikantzat. Gozo barruen. Baskek eskatu. Eta ezin sartu. 4-6. Gorrisek aurretik. Tantu egingun. Urdin. Barandika sakera. Ia jokalarisek apurtxoa berotzen hasten din. Oinoik akatz batzuk ikusten gauz eta hua, bueno. Pixkanaka jungo izartzen. Barandika sakie, Einautek ezin sartu. Pelota sake darra. Atzera, venga Gorka. Gorkak atzeratu. Ia, errebotera Urreizti. Eta Urreiztik ezin errebot. Tantu, Urdin. Urreizti baske 6, Barandik atatain, 5. Xabi sakera. Xup. Eta ondo. Einautek saki kendu. Baskek atzeratu, atzeko zulora, errebotera. Barandika, barruen gozo. Baske ondo. Eskumaz atzeratu. Eta Gorka barrure. Rebeskaik erdire. Ondo, Xabi. Botela zerrien sartu dau. Ja. Erreboti Xabik. Urreizti. Kosta baz barrure. Ez da ondo bota, baina Xabi gutz. Xabi normalein horrek sartu itxan ditu. Atzo bez gendun guztora ikusi, eta gaur be, kexas ikusten dugu. Ia, konzentraten dan da, partido bat egiten den. Hemen, kamaretan ikusiko zuen Einautu Urreizti eskumeko ukanduen partxe bateaz. Atzo lehengo tantuen jauzi izan, da itzelesko ebaixe iban. Eta ez dakit puntuk emotze izan, edo zer, baina bai, 10 minutun partidu belio zan. Eta oingo ebe, Einautek ezin reboteago. Bastartute lagotze atainek eta tantu Urdin. Nagoizak ez duaz, 6-6, oin arte, bikote bate beste hoen gauza hondirik, baina azkenean akatz gitxien eitzen dena, berak irabazten dau. Eta momentuz, ia apur bat, bestena esan dena, ia apurtxo bat entxufeten egin. Venga, Xabi, xopa, Xabi, zabaleta, Baske eskumiaz. Xabi barrure, atzeko zulora, eta errebotera Urreizti, erreboteatu, eta kanporatu ez barruen. Atainek atzera, Baske kentzera goitxi bera, ez daukendu. Barandika pelota zodarra, ia Urreiztik, barruen oso, xupa Gorka, harto, xupa. Xabi barruen barrido, ja Baske zeitzen da den. Erdixen jota, bizi. Harto, Xabik eskatu, eta bera, venga. Baske ipini, Gorka ondo. Epa, Baskek eskumia sartu dugu goztauztan. Ia Urreiztik, barruen gozo. Eta bixen tartera buruz gain pasau.
Oingoen ez di ondo konpondu, ez da ondo alkaru ulertu, eta peloti bixen tartera junda, tantu, gorri. Helengo atxedena ere, 8 eta 6, gorrixik aurretik. Jokalarisek etorri barrio kantxara, eta urreiz izakera. Ontxekin gotze lehenengo zetan bigarren partiai. Jupa! Daga, Xabi sartu, barruen helaga, eta Baske iritsi. Baske gatzera, beha gorka, ia, erreboti barandika hilaga, Xabi gehartu atzera, Baske eskumiaz. Alboti jo, gorka barrure, gorka goitxi bera, kendu, Baske. Gorkak rebesa, zia rebesoltie, hori gorka edarto. Amen, urreizti iritxitze. Ja, Xabi giazeitxoskun, atzera. Atzeko zuloti Baske barrure, edarto. Xabi eskume indartzue, oingoen bai bastartu dau, eta Baske pelota gatxe sartu. Xabi goitxi bera. Ia kentotzen, Baske eskume zedarko. Haupa gorka goi-goixen jo, Baske rebes. Ia, Xabi gozo barruen, ia Zubixe, hori da, Zubixean bile jonda, Baske aurreratute ondo. Gorka barruren, iatzeko zuluen Baske, barrure osta-ostan. Xabi izatze bastartu, eta bai bastartu urreiztik ezin izen dau peloti sartu, ikutu indau, eta gero Baskek golpetxo hartu dau. Baina ez da izan eze behitxuri danez. Hemen barandik azakera. Xabi zaki ezelaku, edarra kendu Baskek sartu. Barandik kosta ostan erun, urreztirik kendu. Ia, gorkak Xabiri laga, Xabi gerrebote hau kosta ostan, ia, zeitxa urreztik barruen itxi, eta barandik galdu inda. Hemen errepikamen ikusten, eta galdu indogu. Gorrixek indaben utze.
sortzine markagailuen, da, ikusten dozuelez, partidu ez du dira. Hemen inorrez da esarredaletako prest. Ja, Xabi Katara, eta ondo kendu gaina atzeko zulotik Baskek. Xabi Katzera, Baske. Barandik eskumiagaz, ia kentzotzen, ez dutze kendu. Urreiztik atzera, atzeko zulotik, atain ondo. Baske barrido atzeko zulotik ondo. Ia, Barandik alaguntzen. Baske. Ia Gorkak, ez, rebote luzie. Ia Xabi, gatu izako pelotie, baina erun dau. Urreiztik albotik bota. Eta Gorkak ezin erun. Ikusi dugu zelan, enaut urreiztik egin dau kostabaz barrure botadeko plantie, baina azkenian atzeratu indau. Leku txarrera, tantu, Gorri. Eño, mutriko barra, sakera. Xopa. Epa, eta Gorkak ezin. Ezin arrebote Gorkak. Tantu, Gorri. Bueno, justo ez daude kamarik eskura, baina jente mordu etorri da frontora. Eta hemen, ez da, irureun bat lagun egongo ba. 300 lagun egongo ba. Partido hontaz gozatzen. Oin bezaki ekendu inautek. Atzera, xupa, bega Gorka. Gorkak atzeratu. Hortxe, 13 azkenengo kuadruen barrure. Ia, Baskek eskumia, zeldu. Alboti bipareta, Barandika barrure. Barandika atzera eskumia, zau gatxa izango da, gatxa. Ondo Urreiztik, edartatu. Ja, Xabi atzera, eta atzeko hormian kontra Baske edartu. Gorkak atzeratu, Baske. Ja, Xabi zelan rebotetzuzkun, barrure. Einaute ikendu. Baske. Xabi atzera. Atzeko zuloti Baske. Baske. Xabi barrure gozo. Ia. Baske. Gorka gerrezka itzela. Baske gatzeko zulotik. Erantzun hona da. Gorka atzetik aurrera. Baske atzetik aurrera, markatu. Inautek, Xabi eskure. Zestatik, jauzi dako pelotia. Venga, Xabi, ánimo. Tengo sakera. Gorkak errezka itzela eta atzeko zulotik Baske. Edartu txurrera. Esker hor mikutu dau, eta bote lasterrien, ezin sartu Xabik. Tantue, Gorri. Ja, abantaila ondixea sartzen Gorrixek. Eta 3 tanto faltan, lauren abantailea. Hau.
Urdinek espabietan hasiko diz, bestelan. Darto, basket atzetik. Atzera. Horka. Esatze sartzeko inaute, sartu. Ja, Xabek, ebaitxekue, eta inauteldu. Gorkak atzetik barrure. Barandikak barrure, inau sartzen dan, eta inautek 6 puntia zikutu, tantue Urdin. Hemen, Xabi direkto otzarara jonda. Ez da, pelota barrixoetan nahiko dabe. Bailen hemen aditu batek zauzten lez, Gorkari pelota barrixeko menijako. Ze rebesaz normalein domina hutzen dago, oso rebes soltie dauke. Eta berez pelota motelo komenijakuela, Barandika eta Gorka Mugartegi, atainai. Gero, kantxa barruen, teori, batzutan guztiz kontrakua ikusten dabe eurek eta aldatu itzen dabe. Hoi momentuen ikusten dalez, peloti aldatu dabe, emoten dabe barrixeta dabela, eta ikusik hau, ia zelan juteakuen, ze aldaketa amatein bidabe. Amabitxe beratzi doi zatzetik, eta ia buelta moteko gai din. Ia, Xabik esakera, xopa. Ondo inautek ez izartu. Gaske, gerrebe zedarra, Gorka barru. Gorka, xu. Atze gormian kontratik basket. Eruen, Gorka Mugartei ataine, eur. No, basket goinguen pelota zuedarra, eta atainek atze gormian kontra peloti sartu egin dago. Urraizti. Ia, zelako errebotia. Xabi barrure, ia baskekoin, albotik moztu, eta Xabi pelota gatxo sartu. Atzera, arrimaguaku egin be. Baske, ia Gorka zeitxoan, barrure. Gorka, xup. Usten zuen lez, honen nahi barik botatzen atzera. Eta tanto, horre pelota zu meritxo ondixo egidau, horre ez da ikusten kamariaz, baina herriko kantxeruek diana badauke tiziaz dibujaute, da tan izotze. Horraxe bota bide hor da tantu eta Gorkak bertara bota dau, eta tantue markinarren alde, markina semindarren alde. Orduan, amabitxe, amar eta amabi Urdinek atzetik, baina bertan gainen daz. Barandik azaki, eta ondo, kendu, baske. Urreizte kostauaz barrure, baina ez da ondo urten, ezin kendu, eta Barandikak atzera. Urreizte gozo barruen, kendu. Gaur ikusten gau esena da, larrek inok ez da lana jarriz gau, ze, klaro, hemen,
Gran Slamain jokatzen daz, ze bestie kanpora doiez. Lau bikote gondi joku honetan sartute eta gaur irazten da dena, Gran Slam ondixen egongo da. Honenekin jokatzen. Eta Urreiztin! Urreiztin big paret ikusgarrixe eta tantu, gorri. Urreizti dino lengua. Osa, peloti barri aldatu dabe. Ia, Xabi sartu. Eta oinguen. Olako akatzak min handixe itxen dabe. Zegoen gorrexek tatu bakarragatzako, partiduan lehengo zeta. Irobazteko. Ia, azkenengo sakie, Gorka kondo luzetu dugu egin be. Batzeko zulotik behitxu zelako pelotazu gota da ben. Ja, Xabi gatzera. Gainaute pelota gatsa sartu. Gorka. Ja, Urreizti laga. Urreizti barruen, ja, Xabi sartu da, Xabi gatzera. Hori bazke. Gorka Xabi izatze sartzeko ezin izen dau eta berak, pelota gatsa barrure. Hemen peloteu segitzen dau, Xabi barrure. Urreiztik akatza ondixein dagoen guen, Xabi beste bat. Eta Urreiztiek hartan biban, eta bai. Ia barrio ikusteko aukera ideukaune errealizadore izango txau pintxeko barrio errepikapena. Ez, itxuritan ez dauka aukerarik. Bueno, lehenengo zeta gorri jauzi da. Eta oin atzedenera jondi jokalarisek. Oin jope atzedentxu bat dengo dugu. Bigarren zeta ekin arte. Egon tranquil, haiki urtrago dar bateran. Komuna jun bidana komuna jun. Eta ontsi arte.
Hemen da pelotarixe kantxan daz barrido. Eta sakie, gorrixek etako dabe. Einaute sakera. Txop. Ondo kendu. Gorka. Ia Einautek barrure. Ia gorka. Ia Xabi barruen, baske ondo aurreratu, peloti barruen. Venga, gorka. Jup. Oin honestu bastartu. Einautek barruen itxe, Xabi gizi sartu. Xup. Edarto. Xabi gatzera. Xup. Baske. Baske fizikoki oso ondo dago aspaldixen. Nik zeututenetik beti onda topera. Honek ez deuke utzik. Hortxe, venga, baskek, jup, atzeko zulotik. Ia, Xabi barandik akatzera. Baske. Gorka akatzera. Ia, errebote luzie, urreizti barruen itxi, kendu. Gorka. Epa. Gorka. Ja, baskek botela zerrien. Ja, Mugarte gatzera. Atain bigarrena. Haitxe pelotari pikaina izizan. Barcelonako Olimpiadetan urrezko domini irazioan haitxek. Bere arrebie Erika Mugartegi, ontxe Xabi nakatza esaten egoarine Erika Mugartegi araile jardiaz batera ontxe munduko txapeldun izen barri Garixegun jogatu ben Gerniken finala Euskadin kontra eta oin Gorka Gorka Mugartegi han oinguen sakera Xogo solagata tanto ia barri ikusi dukon urrengo baten izaniko. A ber, ia hemen Xabi barandik asakera. Xopa. Baske. Xopa. Edarto, Einautu urresti. Mutriko arra. Mutil gaztie. Maju benetan. Jup. Atzeko zuloti baskek. Eruen. Ia, baskek atzeko orman, zestiaz atzeko ormi jodau, erreboti jodau, eta lehen esan dugune. Hemen, Gorka Mugartegi atain bigarnak ondo ikesitxe duke dianien nun duen, nun jobidan, eta tirue, toketetan bota eskero, kraka. Tantu, norbean alde. Ia, Xabi sake darra. Kendu, pasa. Hemen, Mikel Elkoro Barrutia dugu, hemen, epaile lanetan, eta pasa lakantau dugu. Gaur, epaile lanetan, bi pelotari dugu, bat, Inauz Alegi, aurreko epaile eta atzekue, Mikel Elkoro Barrutia, bisei honek zageruek, atzelarixek. Eta gaur, epaile eitxetuko bat dugu. Sake darra, eta Einaute zizartu, urreiztik. Gaur benetan barandika sake honak etaten dabiz,
Ia, barruen itxi, ze Urreiztiri saki esartzi asko guztetako. Ia, errebote luzie, barruen itxi. Ui! Kendu, iseixi ikutu indau. Iepa! Errebote luzie, Urreiztik eskatu itze. Gork aurreratu, eskumia satzera. Bastartuz baina, eta bastartu du, baina hemen pelotari veterano izan alez, pintxuri anatzen sartu du peloti. Orduan, tantu, Urdin, oinguen, emoten da, hemen, Xabi Barandika eta Gorka Mugartegi entxufoa da bizela, eta euro ez aurretik. Lehengo zetien partidu ziren atzetik gondi, oin aurretik doiez. Aurretik doiena, beti bentajia. Xabi, Urreiztiri kendu, esan dugune, Urreiztiri kentzie gauza hondixe da. Ea, basket aire. Xup. Gorkatzetik aurrera. Edarto. Amenatzeko zulun basket, osta-ostan sartu. Pelota gatxa izan da benetan be. Xabi pelotian gainetik salto. Ea, basket gatzeko zulun ontxe be. Justo murió apretado esaten da. Baina, oinguen azartetan da. Ja, Gorkak bi sartutze sortxe esan dugun dianan, baina oin bi erutxu. Errebote luzie, Urreiztik barruen etxe, Xabi sartu, atzera. Urreiztik barrure, oingun kendutze, Gorkak errebesa, zia zeitzen da ben, atzera, basket. Eta oinguen lehen esan dugune aldrebez. Beste aldera jauzi da. Baskek berak pintxurian atzen ikio pelotia. Eta tantu Tanto gorri. Bitxeiru. Bigarren zeta huestu doie. Ia, motriko arrasakera. Xupa. Kendu baina. Atzeko zelotik Gorka. Basket. Barandikak edartu errebote hau. Erdialdera. Basket. Ia Gorkak eskumiaz. Ez dugu bastartu. Urreiztik moztu. Eta Barandikak sartu pelota oso gatxa benetan. Baskekon bote korridon sartu dau. Bote laster ez da izelan zaten dane hori. Bote korrido. Basket. Goitxi bera jo, kentzi nahi, ez totzeken du. Barandikak erdi zen jo. Eta bote laster barrue. Gorka. Basket gatzeko zulun sartu. Edarko. Ia Xabi goitxi bera, kendu, basket. Oingo zetin, Barandika gustorua ikusten da, pelotik eixa arrimeten da behi. Buah, zela biparet polit. Sartu dau, baina benetan. Buena. Bai. Ona, errepikapenin behikusi da, argi eta garbi. Hemen... Gero komentauko dugu, ze kanaletik gauzan partido emoten. Ia, sakera Xabi. Basket atzeratu. Amen. Urreiztik bipareta eta txapara. Apien. Tantu ordun, urdin. Ba, izaten egarine, hemen, hau,
Markina Xemin, zesta eskola ipintxe badozue YouTubeen, YouTubeen kanal bat daukau, eta hemen, barisekutako partidok, hemen, Markina Xemingo uni frontoin jokatzen din partido garrantzitsuen abintzet, ikusteko aukereko zue, eta baitxe, amistosok eta abar. Hemen, atzera, basket pelota gatsa sartu, ja, urrizti, gorka goingun jot atzeko orman, baina bete-betin jundau, ja, basket, eta pelotie, txapara. Ja, bera. Ja. Ia sakera Xabi Barandika. Eta motz, ontsa errepika. Eta gora, tantu, horri. Ja, baina pelota barrixen bile dozta eta honepe ikusten dabe gorrixek atzeti doiesela eta zeo zer aldatu nahiko dabe. Askotan ikusi dugun lez, lehengo zetien erretzantzien ibili di gorrixek, oen bigarren desero oso dabiz, eta askotan pelota bera bataz gustora ibiliaren, berotu dala aldatu itzen da pelotiaren jokabidie, eta orduan partidu bera aldatu itzen da. Orduen, ia pelota honegaz zelan jokatzen da, urreiztik goixen gozo-gozo, peloti ikustean motel-motela dala, pelota barrixeta da dela emoten dauz, oso motela da. Baskete, gorputz eta harima emotze, eta esker horman, gora. Eta baskek, guri amak izatozkun bon, esan bierre bestin berba bat bedota dago. Baina, bueno. Ia, partidu aurrera doin ala, emoten dago, urdinek, partidun sartu indila, ikustau, Barandika bera, komoda ikusten da. Pelota barrune hobeto ipintzen, da akorka, seguru, oso seguru ikusten dugu. Peloti behin gatu da. Atainek atzeko zuluen baskek, ezin sartu. Hemen, atzeko kamarekin ikusten dozuenin. Amabit erdi kuadro aldera arte ikusten dozue, baina honi beste kuadro erdi usatzera. Azkenengo numero ikusten dozuena 13 da, eta 13tik beste kuadro bada atzera. Errebotera arte. Eta hor, askotan, atzeko orman zestu apoio dute, aldaben haitzen da pelotarisek, eta gaur ondo da bizegiz esan, baskeko lan txikiru edo utzeitxo, utz, gorka pelota oso gatxak ipini hotze zelako. Eta hoin, atzen txue, sortzitxeiru urdinik aurretik, eta geupatzen bat hartuko hau. Pelota horixe, barrido kantxara.
Eta hemen dabiz. Diruden esan, Barandigak argi deuke ze pelota nahi da ben, ikusi baldaket indabela bigarren setien, eta ondo ez gauzak eurentzat. Ondo ez gauzak eurentzat. Baske dino, atzo ibili ben pelotian antzerako edala. Haina uturreizti beren bikotia izan dutze. Barandigak saki, Ba, ez da, hori izan motze, peloti aldatuko den igul. Ba, ikusten da, lehen gorrisek eta den baino, pelota bizixau dela. Da, gorka, eta gorka irera ezin heldu, pausu erdi falta izegako. Tantu, gorri, oin, ia ze pelota detaen, lehengo, teorixan, lehengo pelota moteletako dabe. Pelota barrixeta da bena. Eta ikusik hau. Esan dugun helen, sartzen basari YouTubeen, Markina Xemengo Sexta Eskola kanalera, eta emoten mozue, suskribirse edo arpidetu, partidon bat botatzen haste garinen, hor pak abisotxo bat eukiko dozue, eta nahi bozu ikusi, nahi bozu ez, eta bestelan, karrabotu eukiko zu ez, hau partidu bek, karrabotu batuko batzuek eure kanalen, orduen, disfrutau, gaur bix errepikatute ikusi, nizu mon, eta hori inguen barri behar. Perfecto. Ezin hobeto. Eta Barandideka datain abantaila maju hartuk, lau eta beratzi. O beratzi eta lau, eurek horretik. Eta sakik ez aurrelari bate besteuk arazorik, bixe daz pasa banaz. Eta gaurko partiduen, ez topestan arazorik eukiko gabenik, bikote batepe, pasa dileta ez dile. Saki egizan bixe da salkarrerik entzen, igual urreizti da flogotxua sakik etaten, baina Xabi momentu oso ondo dabe. Nahikue, untxe zertzeko urreiztik, esan dute modun, eta barruen laga, eta tanto itxeko. Aurreko tantuen, Barandikak indotzen bardin-bardine, erresto bardine, urreiztik. Bulta bihotze. Xopa, sake politxe, Barandika barrido, atrabo bipareta, eta alega urreizti, moztu, eta tanto! Orduen tantu, esan dugunez urdin, txain, sakera, urreiztik atara, Barandika sartu, barruen laga, eta tanto! Enda ben, Xabi Barandikak. Baske dino Barandikak lehenko peloti eta da bela barrido. Hemen daiz, pelota aldaketa morduagaz. Bixen idea basartau, oinguen urreizti barruen, eta... Nabil. Baina... Aria...
Xabi gatzera. Baske barrura. Enote barruela, gorka jo. Eskunia zatzera, bastartuz, ondo urten dau eta baske barrura. Xabi, ondo rebote hau, Bizentartera, baske justu, baina iritsin da. Ja, haimon, Xabi boizi no. Baske heldu, ja zeitzen daen. Mostu, Xabi heldu, eta gora. Kantue. Hostia. Tanto Urreisti arne gaute, esan dugun lez, sakiaz ez da bile, gaur ez da bile asarte da, mape asartean ez da bile. Ze, barandik gabe ez da txarra sakiak sartzen, baina esker hormi ez da ikutzen pelotiek, eta barandika bastante komodo da bile sakita sartzen. Eta ja, tanto, morde bat egiotze zorrotasek. Xabi sakera, eta jup! Luze. Amaika eta sortze urdinek aurretik. Daunek hemen partidu da. Xabi balandika, zeaki edarra ointxebe, kenduz. Ez da luzataten, baina ondo mostotze, eta ja, Urreisti barruen etxe, gorka heldu, azpi-txeko, eta baske alio, oia baske txitxakan bile, eta gorkak ezin ero, baske pesku gora, basa handuxe motze, zeberan buruaz nahiko azarri ikusi gulen be, eta olako tanto norberak indeko, posa emoten dago. Bueno. Saki Urreistik, Xabi Barrido sartu. Oingun, ez dakio, barrure ozerri... gorkako inguen, akatza ondixen dau. Bai, Xabik ez da ondoa sartago inguen. Barrure botata jundela eman dago eskerror mikututze, pelotiek, eta... eskure urtetze. Eta gero, Urreistik indarra ondixaz botatu peloti, da gorkak ezin izen dago zestun geratu. Ja, Urreisti, oinguen ondo. Ja, baske gatzera. Ataine gatzera. Eta ataine mutil luzi izenarren, beso luzi dukiarren eta salto ondixein arren, ezin pelota eritxe. Eta amaikana. Atzetik etorri di gorrisek eta berdin da partidu, Ja, sakera. Urreisti, amen ataine gatzera. Pelotazo ikaragarrixe, eta baske gatzeko zeluen ozta sartu. Ja, barandika eskatu.
Hala, baske, salto edarra, sartu, venga Gorka. Bai, ez du rimau eta Gorka barrure. Baske, barrure. Atainek eskatu arren, Barandik akerretzeuki dau, eta bera barrure. Ia urreiztik peloti barrure bizi-bizi. Eta Gorka pelota gara sartu hau. Ia urreiztik zubizoitzu nahi, Atainek sartu, azpi-azpitxi jodau. Baskek sartu, ia, tantuek aurra segitzen da. Bega Gorka katzeratu, Baskek. Ia, pelotik urten, ia Xabi kosta-ostan irundau. Baina, kendu hitze, ia, Baskek. Barruen kendu. Ia, Xabi, xup. Atzeko zulora. Baskek atzeko zulotik. Eraman. Venga, Xabi, beste bat. Atzeko, ez? Urreizti ditxitze. Ia, Barandik sartu. Atzera. Gorka atzatzaka. Libre eta sartu indau. Metropilio darra enbierrezen ditu atzatzaka. Ia, Baskek albotik. Gorka gatu oso ondo goitxi bera. Eta kendu peloti jagir raru indau. Baskek goingun gorpuz eta harima emondotze. Gorpuz eta harima emotze Baskek. Eta bai harrima hube. Kantu gorri. Genti. Hemen dauen jentetzie danak posik. Dana posik. Ikusi den tantuaz. Hemen, esaten dugunez, telebizioen o mobilien edarto ikusten diane partidu, baina frontora etorte masari hemen besteko izaba. Hemen komentari xukatzen entzuten dinek, oba YouTubeen ez entzun. Eta, bueno, hemen barre batzuk eitzen digintzait. Oin, jazta, Xabi prest, Urreizti prest, Dana prest, eta ia Urreizti sakera. Venga, Xabi. Luze, baina... Luze. Hemen dauka... Gorka luze. Atzeko ez iban sartu, ja... Urreiztik, atzera. Gorka sartu. Alboti jo. Baske goitxi bera, kendu nahi zen. Barandika sartu. Eta Barandikak eskapadan atzera. Oin be, indau horre, Baskek. Indar beti emaen Gorka sartu. Ja, Urreizti. Urreizti. Xabik goizen sartu. Dejadatxu, eta tanto dikaine. Eta tanto dikaine. Amabine markagailuen, eta benetan be, gauzak ez du urdinek behar dute da, zeta biro baztera, lehenengo zetien atzetik izendi. Orduen, ja, Xabi izaki, Oingo neñau sartu, barruen, Xabi alego, eta Baske barruen. Tantua jarraitzu itxen da, bega, Gorka. Atzera, Baske eskumiaz, behitxu. Eta Gorka gozo, barrure. Barrure eta kendu gaina.
Baske. Epa, zabalera eta rebesa sartu da. Baske. Gorka katzeko orman, baina pintxuria ikutu izaz peloti barrure. Ia Xabi gatzera, barrure. Gaur izan basketa atain bisepe utz gitxitzen ikusten duguz. Hor momentu baten, eta betxo. Hau ezabaltzei lago igezte dola. Hau ezabaltzei lago igezta. Tantue urdin. Ja Barandika eta etain, hirugarren seta behartzeko tanto bire, eta urreizti da bazke, partidu irabazteko, hiru tantotara. Urreizti izakera. Eta xopa. Zaki, luze. Urreiztinik Barandika zakera, eta Barandikan hirugarren luzia izan da. Oinoi beste bigatzeakoz, orduan, momentu honetan, tranquilo goteko momentu honioik. Barandika zakie, Urreiztirik kendu. Baskek deuken dana zemon, baina Gorka barrure, Einaute itxi, eta Einautek erreboti, baina txapara junda. Amabitxe amalau, amalaute amabi, Markina Xemeindarra, hirugarrenez eta behartzeko, tantu batera. Venga, txalo beroa eta hemen, ez daite entzuten dozuen, Montoya gixeixe beteta, ente mordoa dau. Hombre, bai, eta hengo. Gaina ben dau, Barandikak barrurutzein dau, eta tantue, gorri, hemen gauzak honik gorri daz. Gauza gorri, eta Zaki Urreiztik, ona, benetan beluzio izan da Zaki, Gorka gosta-gostan sartu, iakentzotzen, zeina. Da bipare. Zora garrixe. Amalaune, eta hamen dau, hilala biziko tantu, Gorrixek eitzen badabe. Gorrixek eitzen badabe, eurek klasifiketen di Gran Slamera, urduinek eitzen badabe, hirugarren zeta. Xabi sartu, Xabi barruen itxi, eta tanto! Xabi Barandikak eta Markina Xemeindarrontzat, eta Xabi Barandika eta Gorka Mugartegi, eta bigarrenen jarraitzaileentzat, notizia zora garrixi ez da. Inbeste atzentxu bat, beste olako musika epiko bat ipintxotzuetan, eta alaster izango gamen barri do.
bota da, ez da? Urreisti sakera. Gorka atzera. Mutriko harrak edarto, Gorka aurreratu, eta ezin izen dut sartu. Ikusten da zuen modun, gente mordue daukau gaurkuen, hemen Markina Xemengo uni frontoien. Aurreko partien be gente mordu da, baina esku bataz gauza danak ezin egin da. Bueno, hemen jarraitzau eta oain be Gorkak ezin sartu. Pelota oso gatsa izen da berantzat. Eta gauzak ez du. Baskek golpe bat hartu du itxuri, hortzak ez dut ikusten dut. Baina, bueno, haue mutil oso gorra eta ez pauan kasurren bat aportu, aurra barren segiduko dago. Ia, eniauteko ingoen sake hona, Gorka katzera. Xopa, baina bat, Xabi, Gorka elegante peloti esartu. Ja, iniautei lagatze errebotie, Gorka barrido lehenko moduen elegante sartu. Ja, asko esatze. Eta Urreiztik ezin sartu. Bat eta bi, hauen gauzak ez du benetan be. Hau da, Gabon sarrak eta errege egune paseute gero, prakakin paseten dana. Ez du. Ia, balandik azakera. Eta ondo, partidu guztixen lez, saki edarto kentzen. Ia, venga Xabi, oingon ezin izetzeken du, Urreiztik albotik atzera. Eta txulara junda peloti, Bakizue txula eta txitxakan aldi ezin dan, bueno, batzu da nahi txula izotzele uste du, baina lehenengo atzeko hormiejo eta gero behi joten badau eta jaigirik inez, hori da txula, txitxaka alrebez, lehenengo behi eta gero atzia. Pelotik berutzeitzen badau, hori txitxak. Beste musika pixka bat, eta oinatzen txu bat. Partiduan azkenen gozatxe ikusteko ja ez ebez, 3-4 tanto asko jota. Venga, einaut. Urreiz izakera. Eta ia zelan doien. Tanto bire gorrixe partidu irabazteko.
Barandik eta tainei gehitxua gatzeako. Sakie, oingoen ona. Venga, tain. Sale, esautze, urreiztik, barrure, ondo kendu. Gorka. Errebote darra urreiztik. Xabi sartu. Azpi-azpitxik, urreiztik, pelota oso gatsa sartu dau. Gorka. Sale Dino Baskek, asko urten dau bai. Urreiztik barrure itxe. Taino oso ondo. Atzeratu. Eta urreiz, Baske barrure. Oi, pelota gatsa, Gorkako. Eta goiko toldora. Boom, entzun da. Venga, amen, Markina Xemendarrak, venga, Gorka Dinoe. Xabi oinoi konbentzituta ikusten da. Ia, sakerremate edar bat ikusteko, beste sakerremate edar bat ikusteko, keri daukagun. Ia, urreiztik sakera, urreiztik ata, ezin sartu, sake ona. Gorka katzeko zurutik. Astindu. Urreiztik. Gorka atzetik aurra. Ja, errebotie. Indartzu Xabik. Baske sartu. Baske. Hemen da biz, egurrotzien da biz, partio guztixen lez. Partio luzio, ordua da 22 minutu. Eta... akatz batzuk egon dinarren hasieran, pelotarixe berotu di, eta partio politxe ikusi dugu azkenin. Eta bitxo, Baskeren utze, bitxe lau. Hemen, esan dutzuet, kamarakin igurezta ikusten ondo, baina Xabi Barandika konbentziute ikusten da. Konbentziute ikusten da. Bere peloti eskatu hotze, epailiai eta... Hemen ondioik ez da bana esan da. Xabi, konzentraute, ia beste sake hon batetaten daren eta urreiztirik kendu. Kendu hotze, sake darra, benetan. Ia, Baske. Baske gatzeratu, pelota gatsa, Gorka sartu. Ja, urreiztik, peloti goixe jo. Xabi Barandik agondo, pelota gatsa. Eta Baske sartu. Venga, Xabi. Xabik eskapadan atzera. Baske. Eta Gorka gutz. Gorka nutzoneaz. Pena ondixe, Markina Xemendarrontzat. Eta Gernikarrentzat bebaiz, Barandika euren jokalari maitxenotaiko bat, Gran Slametik kanpon gatu dalako. Orduen, ondoren goaztitan eukiko dugun Markina Xemengo Gran Slamien. Urreizik Baske izango duguz, Zorixonak bisei. Eta, ordura arte, jakin daizuen bonue konio izalgai dagoezela. Eta harin erosten baitxezu hobeto, leku ona nahi bozue, ja asko saldute dau, eta badakizue, sartu hor eramanen horri aldixen, eta erostu gaukeri aukiko zuen. Beste ibarik, agur barri bat, agur bero bat, eta esan duguena, ni bozu ez partiduk ikusi, partido pilo bat, sartu Markina Xemengo Zesta Eskola hor YouTubeen, kanalien emon suskribirse edo arpietu, eta automatikoen abisoko dutzue YouTube berak, noz gau esan, partido botatzen. Beste iparik ondo izen, eskerrik asko, eta hurrengora arte.